Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaur New Orleans ospatzen den festa oso famatu bati buruz hitz egingo dugu. Musika, mozorroak, desfileak eta jantziak nagusi dira. Gaur Mardi Gras ezagutuko dugu. Mardi Grasen jatorria oso bitxia da. Mardi Gras frantsesetik dator. Astearte gizen esan nahi du. Aste santua baino lehen ospatzen den festa da. Garizuma hasi aurretik, janari oso gozoak eta gehiegikeriak ondo ikusita zeuden. Horregatik, jendeak mozorrotuta dantzatzen zuen. Mardi Gras Europan jaio zen, Erdi Aroan. Baina 1689an Frantziako kolonoek Aebetara eraman zuten. Eta festa nagusi honen epizentro New Orleans bihurtu da. Hauek dira Mardi Grasen ezaugarri nagusiak. Alde batetik ditugu koloreak. Bestetik desfileak, mozorro eta maskara ikusgarriekin. Gero daukagu kin tarta. Eta azkenik dantza eta musika. Nagusiki jazz musika. Noski New Orleans gaudelako. Eta Mardi Gras ez da soilik festa bat. Baizik eta historiaren, kulturaren eta musikaren ikurra. Mardi Gras kolorez beteriko jaialdia da. Eta New Orleanseko kale oso ospetsua dago, Bourbon Street. Kale honetan festa maila gorenera eramaten dute. Bertako energia eta giroa paregabea da. Joaten den edonork esaten duenez, ahaztezina da. Mardi Gras festan zer gustatuko zaizu gehien? Giro koloretsua, bertako musika, egongo diren desfileak, ala tradizioz beteriko kin tarta. Nik dudabarik jazz musika aukeratuko nuke. Eta galdetzen dizut Mardi Gras entzun alduz noizbait? Ezagutzen zenuen horrelako jaialdia zegoela? Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga, beti bezala, eskerrik asko eta laster arte.